Goazen Maria abisatzera. Heldu direla esango diogu. Jasone, zer da hau? Non gaude? Oh, eta nortzuk dira tipejo horiek? Kaixo? Kaixo. Arratsalde. Hau Garbi da. Neskamea. Ez, ez dugu neskamerik. Ah, garbitzaile esan duzunez? Garbitzaile. Garbitzailea nintzen! Garbi, Garbi, berarekin arazo bat du. Ay, que no la soporta, no soporta que las cosas están limpias. Kaixo, ni Dementzia naiz, eta ni Eromena. Eromena. Ai, eta zuek? Zuek? Ez dugu marita. Hermana, zuk azurtasun Mesedez, egin. Zer? Azkar gaituzue, monstruak. Lo mismo por ti. Por mí, pero tú te has mirado al espejo sin limpiarse. Bai, monstruoak gara, baina ez dizugu ezer txarrik egingo. Lasai egon, Mari, gaua ezagutzera ekarri zaituztegu. Por cierto, zuek badakizue non demontre sartu den? Ez. A ver, mi hermana sí que asustas un poco así al principio cuando la ves. ¿Tú qué dirás? Calla. Jasone, hemen pertsona normal bakarra neskatoa da. Ze neskato? Ni, ez, hori. Potxone? Pero si tienes 46 años, eskatoa dice. Bai, otxemea izateko nerabe bada. Ikusten, danok monstruak zaz, eh? Bai, denok gara monstruak eta zer, bai dago arazorik horrekin? Agian gure burua aurkeztu beharko genieke. Ba, jakin nahi al duzue nortzuk garen? Goazen lagunok. Okupazifikoa antzera, bero bizi gara gaztelu batean, jendea gurekin izutzen delako, hona etorri ginen bizitzen betiko. Mustroa naiz ta harro, harro nago, mustroa naiz ta harro, harro nago. Mustroa naiz ta harro nago. Hildakoekin pozik nabil hilerian. Buru belarri ni laborategian. Hobeto jolasten dut saloi handian. Saguzar eta armiarmen artian. Mustroa naiz ta harro, harro nago. Mustroa naiz ta harro, harro nago. Mustroa naiz ta harro nago. Hemen aske bizitzea dut nahiago, hirian jendeak baztertu da baino, ez zait okurritzen motibu gehiago, zu ere gutariko bat izateko. Mustroa naiz ta harro, harro nago. Mustroa naiz ta harro, harro nago. Mustroa naiz ta harro nago. Mustroa naiz ta harro nago. Mustroa naiz ta harro nago. Kaixo, gonbidatu maiteok. Barkamena eskatu nahi dizuet harri geratu honaingatik. Odol imeri batean burututa nahi gabe loak hartu nau. Zure bila ibili gara heldu direla esateko. Kriptan nengoen, barka idazue. Ongi etorria gure gaztelura, ni Marigaua naiz. Hau, baina ze modu dago gonbidatuak tratatzeko? Kendu dizkizu reileteak. Barka iguzue, ez gaude ohituta, gutxitan ditugu bisitak gazteluan. Hau Franki duzue, eta hau Aigone. Igone idazten da, baina Aigone ahoskatzen da. Eta zergatik bahitu gaituzue? Ah, bahitu, jo ez? Guk ez zaituztegu bahitu. Proposamen bat egiteko ekarri zaituztegu hona. Proposamen bat? Bai, Bilboko ospakizunentzako pertsonai berriak bilatzen ari gara eta zuek aproposak izan zaitezketela pentsatu dugu. Aproposak zergatik? Ba zu farolin hutsa zarelako, eta zu zarambolas galanta. Zer deitu digu? Zer dira akusazio horiek, gu ez gara hori? Lasai lagunok, ez da inolako akusaziorik. Hala ere, hobeto senti zaitezten Bilboko udaleko ordezkari legal bati deitu diot zuen defentsarako. Iristear egongo da. Defentsarako, hau zer da, epaiketa bat? Ez da ohiko epaiketa bat. Ba ez dut ezer ulertzen eta ez zait bidezkoa iruditzen. Hementxe dago, Franki mesedez. Viene Franco. Buenas noches. Lo primero que tengo que decir es que lo que se les ha hecho a mis representados es algo completamente ilegal y carente de toda norma moral y ética. No se puede secuestrar a dos ciudadanos bilbaínos, traerlos aquí en contra de su voluntad y... ¡toma! Y después pretender que se les juzgue justamente. Porque la justicia aquí perdona, pero brilla por su ausencia. Oh, tienes que perdonar a Garbi. Tiene un problema con la limpieza. Cada vez que ve algo limpio lo tiene que ensuciar. No se lo en cuenta. Espera, esto que... ¿Dónde estoy? ¿Quién es? ¿Qué sois? ¿Unos fingers de seso? Son veganos, no son animales. Sí, tal vez sea mejor hacer una presentación formal. Somos los seres que la gente normal prefiere no ver porque, digamos, que no se sienten del todo cómodos con nosotras. ¿Y ustedes? Normal, digo, Norma, Norma. Me llamo Norma y vengo en representación del ayuntamiento para defender a estas dos personas inocentes. Sí, he sido yo la que os ha llamado. Mi nombre es Marigawa. Estoy segura de que conoces a mi hermana Marijaya. Últimamente anda mucho por ahí. Perdone que ha llamado usted. Que alguien me lo explique porque no entiendo nada. ¿Cómo que ha llamado usted? Es muy sencillo. Estamos aquí para determinar si esas dos personas son un farolín y una carambolas y, por tanto, podrían ser los representantes del carnaval de Bilbo. Pero ¿y a usted le parece eso normal? Vamos a ver, por favor. A usted, es que están todos locos. Esto es una locura. Hola. Locos, todos locos. ¿Les parece justo para ellos? A él y a ella. Y bueno, traerles aquí a un castillo lleno de, bueno, de monstruos. Y con Morticia Addams haciendo de juez. Por De favor. jueza. Pero bueno, ¿y este ser? Reconstruido con trozos de cadáveres, como si fuese el mismísimo monstruo de Frankenstein. Oiga, señora, ¡Qué asco! con todo respeto, yo no estoy reconstruido, estoy deconstruido. Perdona, ¿cómo? Es fácil caer en tópicos, querida, pero Frankie es todo lo contrario de lo que has escrito. Fue un experimento de nuestra doctora Eutanasia. Cogió el cadáver de un hombre conservador y machista y lo deconstruyó. Ez da, Frankie? Bai. Azaldu duzu zeuk. Nor, ni? Ondo. Aldatu nintzen garaiz, pentsaera aldatu, aurreiritziak apurtu, eguzki edo ekaitz, gizon bezera ikia naiz, jendeak kar, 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 nire atzetik beti marmar. Horrek guztiak niri bost, zenak behintzat hala dioz. Denei. Esaten diet maiz, gizon deseraikia naiz. Gizon deseraiki zaitez, gizon deseraiki zaitez. Aitzakirik ez daukazu, tira egidazu kasu. Eitxidazu mesedez. Antzinako pentsaera, eskak dudak galdera, aztertu alde batera, eta burutik atera. Klasikotasunarren Nahi errespetatu beharra berei. Gizon deseraiki zaitez, gizon deseraiki zaitez, aitzakirik ez daukazu, tira egidazu kasu, entzudazu mesedez, eta deseraiki zaitez. Gizon deseraiki zaitez, aitzakirik ez daukazu, tira egidazu kasu, entzudazu mesedez, eta deseraiki zaitez. Dabil, bere esperimentu berrirako zure iritzia behar du. Vale, genial. Me parece muy bien que este ser se haya deconstruido. Pero nos estamos yendo del tema principal, querida. ¿Por qué creéis que necesitáis estas dos personas? ¿Por qué les acusáis de ser un farolín y una zarambolas? Y para empezar, ¿qué demonios es eso? Farolin eta zarambolas? Ba, farolin bat, pertsona arro, dotore, eta pixkat aho beroa da, eta pixka bat fanfarroia. Tú no tienes ni idea de quién soy yo. Y quiero mi sombrero. Eta zarambolas bat, pertsona apatza da, juergazalea, arduragabea, eta pixka bat alferra. Betxu, erantzutean joan, baina... Ba, paso. Eta horrelako pertsona bi behar ditugu Bilboko aratusten ikur izateko. Pero para qué, o sea, es que no entiendo para qué necesitáis símbolos nuevos para el carnaval. ¿No están ya de sobra representados con la quema de la sardina, la ballena, los disfraces, por favor? Pero ni... Otsone, joan zaitez jolastera kanposantura, jada ez du euririk egiten, tira. Perdónala, tiene 46 años, está en plena adolescencia. Ah? Bilboko eskakizunek aldaketa asko jasan dituzte eta sinbolo berriak bilatu behar dira garai berrietara egokitzeko. Pero ¿por qué buscar símbolos nuevos si los que hay valen perfectamente? Porque no hay que dejar a que dejen de funcionar. No podemos dejar que este tesoro que tenemos desaparezca. Non ikusi dituzu zuk hemen ospatzen diren moduko ospakizunak, herriak antolatuta, edonon parte hartzeko moduko jaiak, kalean, askeak. Askeak, perdona, ¿tú me hablas de libertad? ¿Tú que has mandado secuestrar a dos personas inocentes? Oye, guk ez dugu inor bahitu. ¿Cómo que no? ¿Y qué son esos grilletes? Guztion onerako da, jai espirituaren onerako. Pero ¿cómo va a ser por el bien común secuestrar a dos personas y traerles a hacer cosas en contra de su voluntad? ¡Por favor! Guk ez dugu inor bahituko, horretarako bildu gara hemen. Haiek ez badute haien burua ikusten, edo ez badute nahi, alde egiten utziko diegu. ¿Ah, sí? ¿Quién va a decidir eso? ¡Ellos mismos! Ah, ya me he perdido. Si todo el mundo decide dejar morir el espíritu de la fiesta, tal y como lo conocemos, tendremos que resignarnos. Pero estoy segura de que les puedo convencer. ¡Ja! No estaremos hablando de soborno, pequeña. No, yo nunca haría eso. Y estoy segura de que ellos no son como mi hermana. Y por eso tengo esperanzas. Oh, creo que me he perdido algo entonces. Noto cierto aroma a trauma personal. Ez egin kasurik honi. Ez dakit zeri buruz ari zaren. Ah, no, no sé de qué hablas y lo quiero saber. Que alguien me lo explique, por favor. Berdin dio, Igone, kontatu duzu. Historia guztia? Aurrera. Atera behar gara, eh? Así que sí, yo tenía razón. Esto era por algo personal. Amiga, me parece que a esto se le llama conflicto de intereses. Ah, me parece que... La luna. Y ya te ha dado. Acá, acá. ¿Qué pasa con la luna? Que tenemos problemitas. Espera, ¿qué ha sido eso? Los problemitas. Y que se ponen 8 bihurtzen da. ¿Eh? Pero, no, ¿cómo que se convierte en lobo? ¿Es peligroso? Lasai, ez du ezer egiten. ¿Eh? Bueno, tira tranquilo. corazón está destrozado. Hemen dator, hemen dago. Dago. Ez dio nada. Barkatu. Nere dago, badakizue aldaketa hormonalak. Pero si es un hombre lobo. Una mujer loba. Y tanto que loba. Como si tú lo fuera. Pero tú qué dirás, si estás más salida que nadie. Laster baretuko da, kriptara eramango dut. Oh, berriz ere, momien sudarioan sartu da. Otxone, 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 zenbat aldiz esan behar dizut momien hezurrak ez direla jostailu bat. Ai, gazteria, gauza berriak deskubritzeko adinean dago. Ay, no, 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 no. Otra vez no. Esto es un despropósito. Otxone, sí, etorri. Ay, que alguien le ponga un bozal. Ezin duzue lotu. O un cinturón de castidad. Garbi mesedez deitu eutanasia. Esan bedala etortzeko, Garbi, Garbi, deitu eutanasia. Otxone, Otxone, zatoz, zatoz, beitu zer daukadan hemen. Ay, sí, ya dije que había que haberla vaciado antes que ocurriera todo esto. ¿Qué dices, insensible? A los 38, cuando todavía era un cachorro. Umeak direnean ezin da hori egin, eta gero gutxiago. Ai, ai, Otxone, Otxone, beitu zer daukadan hemen. Ai, beitu, beitu. Ai, ai, kanpora eramango dut. Bai, hobeto. Oh, bai, eskerrik asko. Otxone! Beitu, beitu zer daukadan hemen. Ala, ala. Oh, mila esker, bere atzetik joango naiz. Ay, ay. Ai, bueno, ematen du arazoa konpondu dugula. Pero ¿cómo? Pero si esto es un zoológico. Estáis todos locos, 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 locos. Perdona. El término locos es bastante ofensivo y generalista. Aztertu beharko litzateke. Pero ¿y esta ahora quién es? Barkatu iskanbila. Hau eutanasia da, gure zientzilaria. Eta hauek Bu eta A dira gure momiak. Zein da arazoa eutanasia? Antza Otxonek jolastu nahian momien benda batzuk urratu ditu. Bai, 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 lasai, konponbidea dauka, etorri nirekin laborategira. Espera, espera, ¿me estás diciendo que les entiende? Bai. Cuando gruñen. Bai, gure itzultzaile ofiziala da. Habla momio. Habla momio. Eraman itzazu Bu eta A laborategira. Bertan konponduko dituzu, ezta? Zer esan du? Haserre dago bu esaten diozuelako. Baina, Ez da bu deitzen ala? Ahí cuando le preguntamos cómo se llamaba nos dijo ¡Bu! Ez, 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 bere izena Hatshepsut da. Eta berea Amon-Ra. Pero no se llama ¡Ah! Ez Amon Ra. Vale, como Ramón al revés. Ai, ze garrantzitsua den hizkuntzak jakitea. Eskerrik asko, eutanasia. Ez horregatik. Aizu, itxaron, orain pentsatzen ari naizela, ez litzaiguke gaizki etorriko zure laguntza hemen. Hemen? Bai, gure bi gonbidatuak, Farolín eta Zarambolas, izan daitezkeen ari gara eztabaidaka. Y no nos vendría mal la opinión de una mujer de ciencia, ¿no? Pero, ¿cómo de ciencia? No hay nada de ciencia aquí. ¿Eh? Mira, estos seres despreciables están intentando convencer a mis representados de que son unos monstruos, <laughs> como ellos. Pero no hay más que verlos para darse cuenta de que no lo son. Vamos a ver. Todos y todas tenemos algo de monstruo dentro de nosotras, incluso usted. Yo, perdona, por favor. Yo no. No, no hay más que rascar un poquitín para darse cuenta. Baina hori da arazoa. Gauzak deskubritzeak beldurra ematen digula maiz, ezta? Ez dago ikusi besterik egin behar zer gertatu den momiekin. Beste hizkuntza bat hitz egiten dute eta hizkuntza hori ez ezagutzeagatik, gertatu da gaizki ulertua. Si fuésemos capaces de comunicarnos mejor, de entendernos, si nos conociéramos mejor, si hiciésemos el esfuerzo, lo veríamos todo mucho más claro. Tenemos que mirar un poquito dentro de nosotras y de los otros y las otras. Perder el miedo a lo desconocido. Experimentar. Munduan gauza asko dauz deskubritzeko, ta pentsatzen dugu holan gaudela hobeto. Pentsamolde hori apurtzerik balego, Jakintasun zabala genduke jabego. Esperimentatu. Lotxa denak baztertu. Lotxa galdu. Pentsa moldeak apurtu. Ezagutu. Burua zabaldu. Ez ezagun zaiguna ez ei dugu maite. Batez be muga hori gainditzen dugun arte. Ez gara maiz ohartzen ze ari garen galtzen. Ez badugu inoiz esperimentatzen. Deskubritu. Esperimentatu. Arakatu. Lotxa denak baztertu. Lotxa galdu. Pentsa moldeak apurtu. Ezagutu. Burua zabaldu. Arrotzekin hitz egin, nahastu ezezagunekin. Saiatu egin horretan ekin, esperimentatu sexuarekin. Nire aholkua jarraitzen baduzu, ondorioak asko gustatuko zaizkizu. Benetan ez da gauza zaila, aizu. Jarraitu saiatzen, etengabe jotazu. Deskubritu. Esperimentatu. Arakatu. Lotxa denak baztertu. Lotxa galdu. Pentsa moldeak apurtu. Ezagutu. Burua zabaldu. Kanpozentuko momiekin hitz egiten dut. Bata da Amon Ra eta bestea Hatshepsut. Saguzar batekin egon nintzen irtetzen. Orain bere familia ez dut gainetik kentzen. Deskubritu. Esperimentatu. Arakatu. Lotxa denak baztertu. Lotxa galdu. Pentsa moldeak apurtu. Ezagutu. Burua zabaldu. Unibertsoa infinitua dela argi dau. Horren aurrean zergatik aukeratu hau. Bidaiatu, harremandu egun eta gau. Mila lagun izan ahal dituzu eta ez bakarrik lau. Deskubritu. Esperimentatu. Arakatu. Lotxa denak baztertu. Lotxa galdu. Pentsa moldeak apurtu. Ezagutu. Burua zabaldu. Esperimentatu. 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 Ai! Nire azken esperimentua! Ai, banoa, zerbait atera da txarto. Begiratzera noa. Barkatu, gero arte! Sí, bueno, mira, mejor que se vaya porque para escuchar esta sarta de sandeces, de verdad. Pues a mí me ha parecido interesante, interesgarria. Interesante, pero tú le has oído que ha dicho que todos somos monstruos. Perdona, mira, yo por el insulto ya no paso. Pues a mí me parece que se lo pasan muy bien y gracia ya tienen estos monstruos. A ber, denok ditugu gauza arraroak, baina ez dira denak zertan txarrak izan. Pero bueno, ya lo que me faltaba, que se me rebelen los clientes. No somos tus clientes. Pero bueno, ¡oh! Que no sois mis clientes. Vamos a ver, es que, pero os estáis escuchando o hemos perdido todos la cabeza aquí. Entzun ditzagun Norma. No, no, no tengo nada que escuchar. A mí nadie me tiene que decir lo que tengo que hacer o cómo debo ser. Sé perfectamente lo que soy. Soy normal. Y no entiendo en qué cabeza cabe no querer serlo. Vamos, por favor, ¿no queréis ser sencillos? ¿Civilizados? Chica, no sé. Es que en qué cabeza cabe querer ser un monstruo. Lasai, sí, mujer, no se vive tan mal siendo diferentes. Todos lo somos. Ay, mira, pues yo no lo entiendo, no lo entiendo. No sé, con lo bonito que es no ser raro. Tener una vida normal, con tu casa, tu trabajo, con tu familia. Pues es que todo el mundo desea una vida normal. Seamos todos normales, ciudadanos cabales, educados, formales, como tiene que ser. Locuras que estas son épocas muy duras, terribles si me apuras. Pa' la gente normal. Seamos todos normales. Yo no quiero ser rara, ni mirarme a la cara y decir vaya freak, oh, tengo un tic. Yo no quiero ser esto. Quiero ser como el resto y andar, por supuesto, con la gente normal. Lagunok, adi denok, nire azken esperimentua aurkeztuko dizuet. Frankiren bikote izango dena. Emakume deseraikia. Zeuekin guztiokin, Pantxike! Pantxike, hau izango da zure bikotea. Franki. Ba, antza ez du nahi. Zer egingo jako? Hau ez zen nik espero nuena. Zeo zer atera da txarto. Frankie gaixoa. Ay, ven aquí, cariño, pobrecito. Ez, ondo nago eta ulergarria da. Berak erabakitzeko eskubidea dauka eta azken finean bere bizitzaren oinarria ez litzateke mugatu behar nire bikotea izatera. Oh, badirudi hortik elkar ulertzen dutela. Hizkuntza bera hitz egiten dute behintzat. Ai, gauzak ez dira beti espero dugun moduan irteten, hori argi dago. Gonbidatu maiteak, zuen kasuan uste dut ez dugula modu egokian jokatu. Onartzen dut batzutan bortitzegiak izan gaitezkela. Ez zen hori gure asmoa, hori egia da. Baina, hala ere, nahi baduzue, etxeetara alde egiten utziko dizuegu. Eta guztiz ulertuko genuke. Mesedez, hurbil gaitezen guztiok gure lagunei agur esateko. Aizu, Marigaua. Hitz egin dugu, Jason eta biok, eta ikusi dugu arrazoia duzuela. Zer? Ni benetan onartu birot, apur bat zarambola naizela. Eta nik deskubritu dut farolin hutsa naizela. Ta gainea, eske oso jatorra zaze. Beraz, zuen eskaera onartzen dugu. Venga, de acuerdo. Queremos ser los representantes de los carnavales más monstruosos de la historia de Bilbao. Kriston ohorea litzateke guretzako. Benetan? Benetan. Perfecto. Ba, orain urkatu behar zaituztegu. Eh? Bai, monstro izateko hil behar zarete heriotzetik bueltatu eta eraldaketa burutu dadin. Baina, lasai, apenas ez du minik egiten. Itxoin, Inor ez digu xebez Ai, Jone, eraman izazu patibulura mesedez. Encantada de la vida. Itxaron, baina... Itxaron, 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 ez, ez, ez. Ez dugu Ez xebez. izan lotsatiak. Itxaron. Ia. Ez izan lotsatiak. Ai. Kontua izango Laguntza! da. Gero, inoiz baino hobeto sentituko zarete. Agur lagunok, onenak zarete. Agur. Agur, chicos, os queremos. Y a ti también, Frankie. Ai, azkenean gure ametsa egi bihurtuko da. Monstruok tokia izango dugu Bilboko festetan. Hori ematen du bai. Bai. Zoragarria da planak aurrera ateratzen direnean eta asmoak aurrera ateratzen direnean, ez da? Benetan, gainera ematen du Pantxika ondo eramaten dela ama honekin. Bai, ez da? Ez da nik espero nuena, baina polita da azken finean. Eta begira, Frankiri ez du ematen askorik inporta zaionik, ez da, Frankie? Bai, poliamortasuna deskubritu dut. Nire begi aurrean zegoen eta orain arte ez dut ikusi. Zuek zarete nire benetako eromena eta dementzia. Ai, Frankie maite zaitugu, eta zu ere eromena. Ay, hermanita, si por mucho que discutamos, te quiero con locura. Ui! Bikiek sororitatea deskubritu dutela dirudi. Eta begira, Otxonek ere laguna topatu du. Oh, bueno, va, mira, ya lléname de mierda. Sí, total. Mira, sí, no me parece ni tan mal ya el negro. Nunca me maquillo, ¿eh? ¿Y si me suelto el pelo? Aquí estamos. A lo loco todo el mundo. A lo loco en este antro. Venga. Hemen, ia A ia dena locura. prest. Ai, begira. Todos los monstruos. Venga. Eutanasia, esan mesedez dena ondo aterako dela. Bai. Mira, mira. Ellos lo han querido. Ez dakit ziur nagoen, baina... Ia. Hemen, bi sokak jarrita. Zuek ere parte hartu nahi duzue, ezta? Ba, bat, bi eta hiru zenbatu, eta azak jaurtiko ditugu, bai? Prest al zaudete? Ba, bat, bi eta hiru! Ia, ia, nahikoa da, nahikoa da, nahikoa da. Lucho! Jasone! Ondo zaudete? Bai, bai, baina ni ez naiz Lucho, ni farolin naiz. Eta ni Zarambola! Orain argi ikusten dut bai zer den hau. Prefiero ser un monstruo que un amargau. Oihukatu dezagun mutu gelditu arte. Monstru garela azkenin eta harro gaude. Monstrua naiz ta harro, harro nago. Monstrua naiz ta harro, harro nago. Monstrua naiz ta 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 harro nago. You better ask my mama how to make a monster. I'm the creature from the black leather lagoon. Ah, and I'm a beautiful monster from outer space too. Learn how to shake my hips in the inner sanctum, sing and get me tips, and then I thank him. I'm a creature from the black leather lagoon. Yeah, black, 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 black leather. Smash, smash, black, black leather. I kill, kill, black, black leather. I crash, crash, black, black leather. I'm a creature from the black leather lagoon. Black, Through the streets of Soho in the rain. He was looking for the place called Lee Ho Fook's. Gonna get a big dish of beef chow mein.